Euskal presoen kolektiboa da maitasunaren isla da, da maitasunak ekarri gaitu etxeraten manifara, naiz da jarri mila traba, Ares eta Rubalcaba, argazki denak kentzeko aukera, bakarra amnistia da, ta guk jakin behar deu, ara herri bat baldin bagara, eustearekin ez dela nahiko, irabazi beharra da. Eustearekin ez dela nahiko, irabazi beharra da. Ta nahi gaituzte paretaren aurka txikitu, torturapean isilarazi, gerra zikinez baitu, ez dakit zenbat delitu, ez aldute entenditu, Euskal Herriak amnistiata askatasuna behar ditu, gaur herritarrak aditu, zenbat mila garen bitu, ta ikustea ez duenak nahi, sentitu egingo gaitu, ta ikustea ez duenak nahi, sentitu egingo gaitu. Beste behin ere, kaleetatik barrote artera haize freskoa eramaten duen indarien erakustaldia da gaurkoa. Zuen presentziak garrantzian du gaur, uda hontan bizi dugun errepresio oldarraldiari muturreko ederra ematea suposatzen du. Errepresioaren azeleradorea zapaldu dute Rubalcabak eta Aresek. Espetxe politika kriminalaren salaketa kaleetatik desagertarazi nahi izan dute eta violentzia erabili dute horretarako. Espetxe Euskal preso politikoen kolektiboa suntsitzea da. Bai kolektibo gizara, baita ere Euskal preso politikoen familiares, amigos y amigas. Horrexegatik, inoiz baino ozenago entzun dezatela gure oilua. Euskal preso eta iesleari politikoak etxera! Denon artean lortuko dugu!
esker gaur hona etxeraten deiak dira gerturatu zareten milaka eta milaka lagunei. Eta hemendik bihotz-bihotzez ahaztu ezin ditugun gure senide eta lagunentzako txalo zabarra da handi bat. Argi izan behar dugu, denon artean, konpromisoak bildurik, konpromiso eraginkorrak lortuz, gure senide euskal preso eta iaslari politikoen eskubideak errespetarazi ingo ditugula. Argi izan behar dugu, baina denok ahal duguna eman behar dugu beraien eskubideengatik. Gora euskal preso eta iaslariak!